Ui. Listo. Arratsalde on denoi eta ongi etorri berriro jakin minara. Oso posgarria da niretzat gaurko islaria aurketzea, gurekin Urko Zurututza. Urko Mondragon Unibertsitateko Goi Eskola Politeknikoan irakasle eta ikertzailea da. Donostiarra, baina arrazetara joan zen 1995ean, informatika ingenieritza ikastera, ez? Teknologiaren gatiko jakiminik eraman da, zibersegurtasun eta adimen artifizialeko teknologiak lotuz, doktoretza tesia egin zuen Mondragon Unibertsitatean bertan, Zuritzeko IPM-ren ikerketa laborategiarekin elkarlanean. 2009tik aurrera, Mondragon Unibertsitatean bertan jarraitu zuen irakasle eta ikertzailea bezala, elektronika eta informatika sailean, ingenieritza masterretan eta enpresetan klaseak emanez, eta hainbat ikerketa proiektu horrela eramanez, emaitzak noski konferentzia eta zientzia aldizkarietan argitaratu dituelarik. Gaur egun, datuen analisi eta zibersegurtasun ikerketa taldearen buru da, 21 pertsonez osatutakoa, eta hainbat eremutan adimen artifizialak eragin ditzaken onurak aplikatuz, hala nola, industrian, energian, osasunean, negoziotan eta nola ez baita zibersegurtasunean ere. Orduan, nahi duzunean Urko, the stage is yours. Eskerrik asko, Ignacio. Bueno, ikusten duzu ezin dan gaurko tituloa, ezta? Zibersegurtasunean ikertuz, ez? Eta ez bakarrik hori, baizik eta nola ideia da gaur, ez? Kontatzea pixkat historian zehar nola hau izan dan ia ping-pong partida bat, ez? Denbora guztian aurkarien aurkako lasterketa bat, bien aurkako lasterketa, bai, maltzurkeriak egin dituztenak eta baita ere hori saiestu nahi duten arteko lasterketa bat. Eta historian beti izan da horrelakoa, ez? Bueno, gaurko txarlantan pixkat historia guzti hori kontatzen ator, hasieran gauza historikoak izango dira, oso sinpleak eta gero eta konplexuagoak gertatzen ari dira, ez? Eta ikusiko dugu, ia zein puntutan gauden gaur egun. Bueno, eta ni informatikoa izan da, ez? Azkenean informatika zientziaren alor bat non informazioa erabiltzen dugun, ez? Informazio digitala, nola sortu, nola gorde, nola erabili, ezta? Eta, horien artean ere bai, behar bat dago beti, eta beti dago nolabait, informazioa babestu behar. Eta informazio hori babestu behar zergatik, mehatxua daudelako. Eta beti egon direlako mehatxu batzuk, ez? Orduan, informazioaren segurtasuna, pixkat hortan datza, informazioa hartu eta informazioa babestu bere estado, bere estado guztietan, bere egoera ezberdinetan, ez? Informazioa sortzen den momentuan, baina baita ere informazioa transmititzen den momentuan, informazioa gorde egiten denean eta informazioa suntsitzen denean. Gehien bat bi azpimarratu ditut, ez? Eta hor dago arriskua handiena askotan, informazioa sortzen da, baina gero hori norabait eraman behar da. Historikoki eta duela milaka urte, soldadu batek eramaten zuen informazio leku batetik bestera, eta momentu hortan arrisku asko dago, hori norbaitek hartu soldadua eta interceptatzeko zein mezua, zein informazioa zeukan, baina baita ere gaur egun, transmisioa sareetan egiten da, eta hor beste mehatxu asko ere egoten direlako. Eta gordetzen berdin, oso importantea da dakagun informazioa gordetzea beste batzuei gero emateko,
Eta modu hortan komunikazioa sortzen dugu, ezta? Eta gordetzean ere bai, mehatxu asko egon daitezke. Eta horren babestu egin behar dugu. Eta ikusiko dugu nola historian, hau gertatu egin da, behin eta berriz, eta oraindik gertatzen den, ezta? Eta zer gertatzen da? Hasieran ikusten badugu, bueno, joan gaitezke atzerago ere bai, joan gaitezke ez bakarrik Esparta mailako, baizik eta inkluso Mesopotamian eta Egipton ere hasi zen kriptografia, bai? Hasi ziren nolabait mesajeak, mezuak eta informazioa eskutatuz, ez? Eta eskutatu nolabait kriptografiarekin, bai? Eta, bueno, bai esanguratsua da, Kristo aurreko 5. mendean Esparta aldean sortu zen Zitala sistema, bai? Oda ia kriptografia sistema bat, bale? Hori ikusten duzuen makilo hori, ez da, azkenian zuen, lodiera bat. Eta tekstua idazten zen, ikusten zuen bezala, larru tira batetan, eta behin egurrean bueltak eman da, idatzi egiten zen, egurretik kenduta, inorketzekin zer jartzen zuena. Azkenian, dauzkagun hitzak ez dutelako zer ikusirik. Zer behar zen hori deszifratzeko? Tamaina berdineko beste egur bat. Eta bien bitartean norbaitek transmititu egingo zuen. Orduan, hor gaku bat dago, sekretu bat dago. Sekretua zein da azkenian, horren lodiera, egur horren lodiera zein izango zen. Hor dago gakoa. Eta behin norbaitek jakin gakoa zein dan, eta sistemare zein dan, posible izango litzateke hori puskatzea. Hala ere, hori Kristo aurreko 5. mendean gertatu zen. Sistema hau urte asko eta askoz funtzionatu egin zuen. Gero, perfekzio batek etorri zen, ez? Eta ja lehenengo 5. mendean, Kristo aurrekoan ere bai, ezagutuko ez duenek historian ikasetako Julio Cesar, Caio Julio Cesar, bere erreinupean, bere imperiopean, beste sistema bat asmatu zuten, ez? Eta bere izena hartu zuen, bere izena bezala hartzen dugu zifra sistema hau, Cesarren zifra sistema, ez? Beste modu batera da, badaukagu alfabeto bat, eta alfabeto hori transposizio ditzen den bat egiten dugu. Da, imaginatu, A badaukagula, baina hori aldatu egingo dugu, alfabeto berdina horretan 3 pauso aurrera eraman, ez? Beraz, A guztiak D-ak bihurtuko dira. B guztiak E-ak bihurtuko dira. Eta horrela denak egiten, hau da, transposizioa ditzen zaio. Ikusten duzue eskerreko erraminta horretan, makina horretan, pixkat barneko zirkuloa mugituz, hainbat alde transpositu egin daiteke. Transposizioa gu nahi dugun hitz guztiekin, ezta? Eta modu hortan lortu dezakegu mezu bat, beste mezu batetan bihurtzea, eta inork ulertu ez egitea, ez? Beste kriptosistema bat da. Honen sekretu azkenean zein zen, eta zenbat hitz egingo dugun transposizioa, zenbat pasako dugu eskubira. Eta hori jakin da, deszifratu egin dezakegu. Beraz, sekretu hori puskatzea, nahiko erresa zirudien, baina jendeak ere, zuk testu kriptatua, zifra testua ikusita, sistema ez dezu ezagutzen ere, ez dakizu nundikan harrapatu, ezta? Eta hori gertatu zen. Hau lehenengo mendea Kristo aurretik, eta hau puskatu zuen lehenengoa, iaia 800. urtera goaz. Hori ikusten duzue, horren izena, saiatu irakurtzen, Alkindi bezala ezagutzen zaio, eta Alkindi honek, 800. urtean lortu zuen hau puskatzea. Jakin, Alkindi igual esango dugu dela lehenengo hackerra, baina bera hackerra izateko beraz ikasi zuen, beraz oso jakituna filosofian, astrologian, astronomian, kosmologian, kimikan, logikan, matematikan, musikan, medikuntzan, fizikan, psikologian eta meteorologian. Eta hori dira, benetazko zientzilariak, ez? Esan dezagun ere, garai hortan, zientziaren pixka simpleago, esan dezakegu ez hain zabala eta ez hain heterogeneoa zela, baizik eta gauzak finkatuagoak zeudela, ezta? Beste gauzen artean, matematika eta logika gustoko izan da, berak asmatu zuen aurreko Cesarren sistema puskatzeko aukera, ezta? Eta zeintzan hori, azkenian, edozein alfabetok hitzak sortzen ditugunean, badaude hitz batzuk, hizki batzuk askotan errepikatzen direnak. Beraz, ezagutzen badugu alfabetua zein dan, eta alfabetuan nola zenolako frekuentziak dauden hizkiekin,
ba nolabait hasi gaitezke hori puskatzen, ezta? Askotan agertzen den hizki bat, ba depende ze alfabetoa den, jakin dezakegu ze hizki esango da. Eta horrela joango gea deribatzen hitz batzuk, hitz horiek deribatzen jakingo dugu beste hizki batzuk eta guzti horrela ba kriptoanalisia egingo lukeen, vale? Beraz, bueno, urte asko pasa ziren, 800 eta piko urte Cesarren sistema puskatu zen arte. Baina, bueno, erasoa egon zan, eta behin hori jakinda, sistema puskatutzat egon zan, ez? Sistemak, bueno, aurreratzen juntzian, beste batzuk inventatzen eta sortzen juntzien, ez? Ikusten maizue gero ja, 1977 goaz, bale? Denbora asko pasa zan, eta, bueno, ba, ikusi degunaren variante bat sortu zuten. Beraz, Cesarrena zer gertatzen zen arazoa, ba, hizki asko errepikatzen zira eta ba, bazenekin ze alfabetoa zan, eta beraz, ba, gutxi gora bera lortu zenezaken jakitea, ez? Baino, eta zer gertatzen da alfabetoa aldatzen badegu, ba, bueno, orduan frekuentziaren horrek ez du balio. Vale? Partxe bat jarri dugu, beste sistema bat proposatzen da, Albertiren zifra ditzen zana, eta, bueno, ba, hitz batzuen ondoren alfabetoa aldatu egiten zen. Hala ere, hitz batzuk desente falta ziren edo behar ziren bueno, bere sisteman alfabeto aldatzeko, eta hor oraindikan analisia egin zitekeen, ez? Eta hortikan gutxira, 100 bat urtetara, ba oso sistema potente bat etorri izan. Vigenère deitzen dena, ez? Esaten da lehendik bazegon beste bat, Trithenius izeneko beste zientzilari batek, ba olako tabula rasa deitzen dena ba asmatu zuela, bai? Eta Vigenère ba, bere sistema hortan oinarritu zuen, ez? Hor ikusten dezue horkao taula hori, nolabait, hor 26 hizkiko alfabetoa agertzen da, eta lerroz lerro egiten dena da, ba, lehenengo A hori bukaerara pasa, eta B hori hasierara, ez? Eta 26 aldiz mugitzen dijoa. Honekin ze lortzen ditugu, ba, 26 alfabeto. Vale? Eta nola egiten dugu zifraketa? Bueno, ba, behar dugu tekstu laua eta behar dugu kode bat, bai? Kode hori ere tekstua izango da, bale? Eta izan behar du tekstu lauaren ba, luzera berdina. Zer egingo dugu horrekin? Ba, jogo de barkos bat bezala, bai? Hartu lehenengo hitza eta bueno, tekstu lauaren lehenengo hizkia eta kodearen lehenengo hizkia hartu eta begiratu ze hizkia agertzen den ba, bat eta bestearekin aldetuta, ezta? Eta horrela sortuko genuen ba, bueno, ba, testu zifratu guztia. Bai? Zer gertatzen da? Ba, naiz eta bitan agertu hizki berdina, testu lauean A bat bitan agertu, nola kodean beste hizki batekin konparatuko dugun, testu zifratua desberdina izango dela. Beraz, oso sistema oso potentea lortu zuten honekin, Vigenère. Eta, bueno, ba, sistema ezaguna izan daiteke. Hemen oso importantea da kodea, vale? Zerrekin konparatuko dugun, kode hori sekretu mantentzea. Vale? Honen erasoa etzan etorri 1873 arte, ikusten dezue. Kasiski deitzen da matematiko batek, ba, honen kriptoanalizia egin zion, eta bueno, ba, lortu zuen nolabait matematikoki eta teorikoki ba, sistema hau puskatzea. Baina hala ere, pentsatu, urte asko pasata, eta bueno, sistema oso potentea izan zen. Beti ere jakin, esan dizuet, gakoa dago, gakoa tekstu bat da, vale? Eta hori bi parek jakin behar dute. Eta horrendik hor dago ere bai, hori puskatzeko aukera. Hau da, nik testu zifratu bat eraman behar dut puntu batetik bestera, baino bi puntuek behar dute jakin testu edo gako hori zein nolakoa dan. Bai? Eta biek berdina erabili behar dute, resultado berdina aukitzeko. Hor ere, zaurtasunak edo vulnerabilitateak agertzen dira askotan. Vale? Baina ja 1873an gaude eta ja gauzak modernizatzen ari dira. Ezta? Hor badago beste artikulu potente bat, bai? August Kirchhoffek idatzitakoa, bai? Kriptografia militar deitzen dan bueno, artikulu bat, ez? Eta, bueno, ikusten duzu kriptografia eta militarrak oso gertu egon direla betidanik, ezta? Azkenean estado sekretuak zirelako, ez? Bueno, eta honek, bira, 1883an, ba, kriptografia modernoaren 6 oinarrizko printzipioak jarri zituen martxan. Eta oraindik gaur egun, ba, berdin jarraitzen dute, gutxi gora bera. Ozen ikustea, oso azkar,
Lehenengoa, sistema praktikan deszifrazina izan behar du. Praktikan, bai? Naiz eta igual matematikoki ez izan deszifrazina. Hau da, gaur egun ere, badaude zifratzeko sistema batzuk, non matematikoki esaten den eta konprobatu daitekeen, igual 4.000 urtetan deszifratu daitekela. Gaur egungo ordenagailu batekin. Baina hori ez da praktikoa. Eta hori praktikoa izan da, bueno, ondo dago, posible da. Hori lortzeko esfortzua handiegia da, ezta? Bigarrena, sistemak ez du sekretua izan behar. Askotan pentsatzen dugu zifratzeko sistema bera sekretua izan behar duela, baina hori ez da gila. Bere sekretua izan behar dena gako bat da. Zenbat aldiz emango diot buelta eta transposizioa egin alfabetuari. Edo zein da tekstuaren gakoa bestearekin alderatzeko Vigenère taulan. Horiek bai dia sekretuak, baina gero nola egin zifraketa hori publikoa izan behar du. Etxaiaren eskuetan erortzen badu, ez da arazoa. Sistemaren gakoa buruz ikasteko eta beste batzuei komunikatzeko erraza izan behar da. Hori bere garaian, gaur egun ordenagailuekin gakoak oso luzeak eta askotan gure pasaitzak ere ez ditugu gogoratzen, ez da? Edo ez genituzkeria gogoratu behar. Luzeak izan behar direlako, gogoratu. Baina, bere garaian eta 2008an esan da, gakoa buruz ikasteko posible izan behar da, ez? Sistema posta telegrafikoari aplikatu izatea, 2008an gaude, posta telegrafikoa existitzen da, beraz, badaude ja telegramak bidaltzeko aukera, ez? Beraz, mezu idatzietan funtzionatu behar duelako kriptosistema batek, ez? Sistemak eramangarria izan behar du, hau egiteko eta zifratzeko eta deszifratzeko sistemak eramangarria izan behar du. Eta ez da beharrezkoa hainbat pertsonek erabiltzea edo berri izatea hori erabili ahal izateko, ez? Eta azkenekoa sistemak erabili erraza izan behar du. Hau da, erabiltzen duenak ez du zergatik jakin behar edo matematiko bat izan behar. Sistemak sortu duenak bai, baina erabiltzen duenak ez du zergatik izan behar. Eta hori ere oso importantea da, eta gaur egun oraindikan printzipio horiek berdin erabiltzen ditugu. Honek ez du esan nahi, gakoak edo sistemak, aurkako batek ezin dituela puskatu. Eta hortan gabiltza ordudatik honea sistema puskatzen eta berriz bere baitan jartzen, ez, denbora guztia. Bueno, eta ja 1883 eta gero, sartzen gea beste fase batetan, ez? Mundu gerren fase. Eta gainea ja, telegramak eta telegrafia existitzen zen, eta, mundu gerrak, eta berriz ikusten zuen, gerrak ekarri zituen beste pauso bat, ez? Beste zifratze sistema batzuk, ez? Ezkerrean ikusten dezutena, Zimmermann telegrama da, oso telegrama ezaguna lehenengo guda mundialean, ez? Nolabait, historia pixkat laburbilduz, ez? Gerraren hasieran, gertatu zen, ez? Bazegon kable bat, ozeanoa pasatzen zuela alde batetik bestera, gero telegramak pasa ahal izateko, ez? Eta, gerra hasi baino lehen, alemanek moztu egin zituzten komunikazio asko, baina beste batzuk oraindik zeuden bere estatu aliatuekin, ez? Inglesek zer egin zuten? Lortu egin zuten kable horietan, kobreko kablea ziren azkenian, hortean pintxatzea, eta hortikan seinalea ateratzea. Beraz, hainbat urtetan, gaur egungo pintxar telefono izaten deguna berdin gertatzen zen kable horrekin. Eta hasi zen ordutik mezua jasotzen, ez? Gero ze gehiago lortu zuten, gerra hasita, askotan, soldadu batek harrapatzen zuten, eta dependenzionako soldadu mota esan zer zeukan, igual zeukan zifratzeko gia bat, ez? Hau da, gakoak zeuzkan. Beraz, gakoak edukita eta olako mezu zifratuak edukita, ez zuten ezagutzen zifratzeko sistema zen. Baina hor ikusten da Zimmermannen telegrama bat, non alemanik telegrama bat bidaltzen zion Mexikora, Mexiko estatuari esanez, estatu batua erasotzeko. Modu hortan, usten zuten,
beraiek ere lagunduko zietela, Alemaniarrak lagunduko ziotela, Mexikoko hor iparraldeko estatu horiek berreskuratzen, eta gainera modu hortan ere estatu batuak ahuldu egingo zituen esfortzu hori eginez, eta erresago izango zen gero erasotzea, ezta? Baina behin hau jakinda, oso azkar estatu batua mugitu gintzan, eta Ingalaterrakin eta Frantziakin sartu zian gerra egitea, ezta? Vale, beraz, hau oso importante izan zen azkenean, guda baten iaia bukaera markatzen duelako, vale? Eta eskubikoa, ikuste zue, zimarren telegrama mazazpian egin zen, ez? Eta hortik ja guda bukatuta berehala, hasi ziren sistemak automatizatzen. Hau da, makinak egiten, vale? Hau oso makina ezaguna da gure munduan, ez? Enigma deitzen da. Eta enigma makina hau, hortikan hasi zen sortzian sortu zen, baina asko hobetzen juntzan, ez? Hau azkenean elektrikoki, rotore batzuk zeuzkan, eta transposizioak eta operazioak modu automatiko batetan egiten zituen. Batek teklatu batetan idatzi, eta beste sisteman telegrama zifratuta ateratzen zen. Eta, hau hobetzen juntzien, hasiera batetan, Alemanin eta enpresetan eta sekretuak gordetzeko erabiltzen zen, baina ja militarki bigarren guda astea zijoanean, militarrek zeuken beraien enigma makina oso ondo prestatuta, ez? Eta berriz, badakagu zifra sistema bat, eta hori erasotu beharra, bale? Eta erasotzea, ikusten zuen eskerrean, zer nolako makina inventatu behar izan zuten, olako enigmako zifra sistemak erasotu alizateko, bale? Eta, espero dut ezagutzea gutxinez, edo noiz baiten entzutea Alan Turing norzan, ez? Alan Turing, ezkenean informatika modernoaren edo informatikaren sortzailea ere da, ez? Eta badago pelikula bat, eta nahi bazue ikusi edozein momentutan, ez? The Imitation Game deitzen dena, eta pixkat historiari kontatzen du, ez? Nola, guda horretan, aukera zituzten, mensajeak, mezuak lapurtzeko, mezuak, jende asko zegoen entzuten telefonoan, telegrametan, eta ber zenolako mezu pasatzen ziren, ez? Eta, behin mezu zifratu bat lortzen zutenean, eta kode bat ere lortzen zuten, bazekin kodea zindan, baina kriptosistema bat behar zuten makinak horrek egiten zituen zifraketak asmatzeko. Eta makina horiek azkenean milaka operazio denbora gutxian egitea behar zuen. Azkenean, fuerza bruta egiten den sistema bat, eta saiatu behar zuen operazio logiko asko eta asko egiten, ikusteko zein zen beraien sistema. Lortu zuten bukaera, lortu zuten. Eta, sistema honek ere lortu zuen hainbat eta hainbat operazio militar gelditzea. Eta, sistema azkenean hasieran bombe deitzen zen, 39an, polako zerbait izan zuten lehenango, 38an bomba deitzen zela, gero Victory eta azkenean Agnes bezala ditu izan zen, 1940an. Eta hori, bigarren gerra mundialan asko egontzan martxan, ezta? Oazen pixka eta horrela egitea, gudak pasa dira, baina Alan Turingek gauza bat egin zuen, ez? Makina elektriko bat sortu zuen operazio logikoak egiteko. Urrengo pausua da, makina horretan, instrukzio batzuk jartzea, eta instrukzio batzuk martxan jartzea, ez? Eta, ze gertatu zen? Lehenengo ordenagailuak, eta 46an eniak sortzen da, ez? Hau ikusten dezu, hau benetazko argazkitxoa da, Hau da, ordenagailu bat, gaur egun, edozein mugikor, hau baino, ez dakit zenbat aldiz potenteagoa da, baina, operazioak egiten zituen, operazioak modu automatikoki egiten zituen, oso elektrikoa zen, baina posible zen programa bat sartu, eta programa horrek hainbat funtzio esekutatzea, ez? Eniakekin. Eta hemen informatika sartzen da. Eta informatika sartzen den momentuan, datuak eta informazioa digitalean pasatzen da. Eta digitalean pasatzen da, segurtasuna ez da informazioaren segurtasuna bakarrik, baizik eta segurtasun informatikoa ere bihurtu egiten da. Beste mundu batetan sartzen gea, 46an olako ordenagailu txarrak, denbora askoz, hauek erabiltzen dira IBM handiak eta erabiltzen dira enpresetan, eta 72an ARPANET sortzen da,
eta, bueno, ARPANET azkenian berriz beste mugimendu militar bada, bale? Non esaten zuen aizue, guda hotzean zeuden, bai, sovietarrak eta amerikanoak, eta guda hotz hortan gauza bat planteatzen zuten, ez? Zerbait gertatuko balitz, bide desberdinak behar ditugu, mezu bat leku batetik bestera bidaltzeko. Eta hortan, sare bat egitea pentsatu zuten, ez? Horietako kable bat puskatuko balitz, beste bide bat egongo da mezu bat beste leku batera iristeko. Eta hortan, hainbat unibertsitate, ikerketa zentru, edo base militar, ARPANETen barnean sartu ziren, informazioa batetik bestera pasatu ahal izateko. Vale? Eta ja azkeneko ohitoa, ja dana esplotatu egiten duna, 92an interneten sorrera, ez? Eta azkenean ARPANETen hezkuntzan dator, bai, asko hasi egiten da, eta behar dugu nolabait protokolo bat edo bueno, arau batzuk ezartzea, informazio hau eta komunikazio hauek beti modu ordenatu batetan lortzeko, bale? Eta modu hori egitea TCP/IP protokoloa da. Ekipo bakoitzak izango du zenbaki bat, eta zenbakitik zenbaki nahi duzun pasa, eta hori lortzeko hainbat pauso egin behar dira, eta gero guzti hori konmutatu egiten da eta iristen da, ez? Beraz, daukagu ordenagailu erraldoi batzuk eta internet, bale? Eta mainframeak 60an. Zuek hori ez dezute batere ezagutu, guk ere ez, baina bai gure aurretik olako hasian ordenagailuak, ez? Ordenagailu izugarri handiak, ordenagailu bat hainbat erabiltzaile. Beraz, eta ja, gaina 60ko hamarkadean, ja internet existitzen zen. Beraz, hainbat erabiltzaile mainframeren kontra konektatuta, zer nolako erasoak gertat ditezke, ez? Batzutan programatzaileak programa batzuk egiten zituzten eta hemen funtzionatzeko. Programatzaile oso onak eta ikerkuntzan eta unibertsitatean zeuden ikasle asko, bere lehenengo jakak egin zituzten, ez? Hau da, programatxo bat egingoet gauza hau azkarrago mugitzeko. Edo, zer gertatuko litzateke beste kode hau ejekutatzen baet ordenagailu horretan. Eta, horrela sortu zian pixkat, jakin mina bultzata horrelako mugimendutxoak, ez? Eta gero beste eraso batzuk zeuden, telefono komunikazioetan, ez? Badago jendea, lortzen zuela, telefono kabina jakeatzea. Eta nolabait soinu batzuk eman da, eta doinu batzuk emanez, deiak ordaindu gabe egitea, ez? Eta, deitze sistemak ere erabiltzea. Edo deitze komunikazioetan, lortzea, entzutea zer gertatzen ari zen. Eta holako erasoa gertatzen ziren, ez? Orduan, komunikazioa, ordenagailuak eta digitalakin neurri berriak behar zian, ez? Eta, neurri berri horiek printzipioz bi oso handi etorri ziren, ez? Bat da, erabiltzaileen autentikazioa. Hau gaur egun asko erabiltzen dugu, eta behartu egiten gaituzte. Eta ez bakarrik pasahitz batekin baizik, eta bigarren faktore batekin ere. Pasahitza jartzen dugu eta gainera mezu bat bidaltzen digute, ez? Jakiteko gu gerala, baina gainetan guk dispositibo bat daukagula horrekin konektatuta, ezta? 60garren hamarkadan hasi ziren pasahitzak jartzen, ez? Gero bazetorren beste batzuk, askoz modernoak dira, biometrikoak edo token bidezkoak, ez? Eta beste bat, sarrera kontrola. Bat da, nola sartuko nahi zen ordenagailura, eta beste bat da, behin sartuta ni nor nahi zen, eta zer egiteko aukera daukaten, ez? Eta hori murrizteko eta zehazteko sarrera kontrola lortu zuten, ez? Norengo dugu? Igual talde ezberdinak ezarrita. Zeintzuk dira langileak, zeintzuk dira administrariak, zeintzuk dira beste batzuk, eta bakoitzari privilegio batzuk eman da, lortzen zian, depende ze sarrera daukasun eta zenolako rola daukasun, hemen sartu, hemen ez, hau erabili eta hau ez. Eta berdin fitxategiekin. Fitxategi ere, privilegio ezberdinak ematen zitzaizkie. Beraz, bi base eta bi neurri oso potente sartu ziren hemen. Eta ja, guzti honekin, dakagu mainframeak, dakagu hacker batzuk, baina jende gutxi dauka sarrera olako mainframeetara, ezta? Baina zer gertatu zen, ja, 80garren hamarkadan, ez? Ikusi Estatu Batuetan, ez? IBMek aterazun bere PC-a, personal computer edo ordenagailu pertsonala. Hau, gaur eguneko escritorioko ordenagailu den ja antza oso handia dauka, eta 40 urte pasa dira,
Gogorra esatea, 40 urte pasa direla, baina bai, 40 urte pasa dira. Eta bira, 80an milioi bat unitate saldu ziren estatu batuetan, baina 3 urtera ja 10 milioi zeuden. Beste 3 urtera 30 milioi. Eta beraz, ordenagailu hauek asko eta asko zabaltzera hasi ziren, eta gainera bakoitzaren etxeko telefonoarekin internetera konexioa lortzea zuten. Beraz, ja jende asko konektatzea lortu zen. Vale? Eta inolako, ordenagailu bat, internet eta web erani joa. Vale? Webien egin erabilitzaket, korreoak bidalitzazket, eta holako gauzak egin ditzazket. Hemen ordena falta zen, eta ordena egiteko ere bai, protokoloak sortu ziren, ezta? Hau ez dizuet esplikatuko ora 5 minututan, baina hau bai da oso importantea, OSI modeloa ditzen zaio, eta hau da nola komunikazio guztia zen protokoloekin, hau da, ze arauekin egin behar den, bale? Beraz, arau pila daude. Bat, alde fizikotik, zenolako kablea dan, zenolako airetik egin behar dan, zenolako komunikazio mota, eta gora jungo gera, azkenian goiko partean guk ikusten ditugun aplikazioak erabili arte. Nabigatzaileko web bat, edo korreo elektronikoa, edo beste hainbat, bale? Beraz, hor protokolo eta arau pila bat sortu ziren. Arazo batekin, hau sortzean, ez duten segurtasunean begiratu, baizik eta funtzionalidadean. Ondo funtzionalitatea nahi dugu, segurua? Ez da behar zetako. Zertatu zen? Ja 88an, kriston ez erasoa, baina bai gauza bat, ez? Eta berriz beste ikertzaile batekin gatoz, baina hau zigortuta egon zen, bale? Morris deitzen da, ikusten zuen argazkiko hori, ez? Eta, berak esperimentu bat egin zuen, ez? Hori esaten zuen. Esperimentu bat egin zuela ikusteko interneten zenbat ordenagailu zeuden. Vale? Eta hori kontabilizatzeko sistema interesgarri bat zen, egin programatxo bat, non ordenagailu bat bilatu, ordenagailu hortan sartu, bai? Eta hortikan beste kontu batzuk bilatu, eta horrek beste ordenagailu batzuk bilatu, eta horrela bat eta bestearen atzetik. Eta ze gertatu zen, ordenagailu guztiak hasi ziela komunikatzen, eta internet guztia iaia gelditu arazi egin zuela, ezta? Beraz, jendia flipauta, imaginatu, militarrak, dana, eta denetatik. Beraz, kriston kaosa sortu zuen Morrisa. Eta bere sistemari deitu zitzaion Morris xixarea, bale? Eta hortik aurrera, xixareak eta virusak oso antzekoak dira. Gauza da, Morris honek egin zuena da, hori asmatu, kontabilizatzeko, baina baita ere ordenagailuetan sartzeko, ona zan. Eta ordenagailuetan sartzeko, programa batzuek zeuzkaten, ahultasun batzuk aprobetxatu egin zituen. Eta hori bai dela gaur eguneko hacking, a tope, esaten dena, ezta? Eta gainera, guzti honetekin, eta ordenagailu personalekin, eta internetekin, eta alako gauzak gertatzen dira jakinda, beste hacker mota batzuk ere agertu ziren, ezta? Badaude batzuk, bi talde ere zeudela batzuk bestearen aurka, eta hoi ja, maltzurkeriak egiteko gaizirela ikusi zuten. Eta hasi ziren, ez? Telefono lineak aldatu, deiak monitorizatu, ordenagailu batetik beste batera saltu egin, beraien arteko gudak, ordenagailuak hasi kontrolatzen baino modu remoto batetan, eta holakoak, ez? Beraz, ikusi zan, honek, kriston botereare bat zeukala, ez? Holako kontrolpean eukita. Beraz, beharrezkoa da, honi neurria jartzea. Bale? Neurriak, bat kriptografia modernoa, oso importantea, modu digitalean zifratzeko, eta hor, algoritmo batzuk sortu ziren, DES, 3DES, eta bar, Diffie-Hellman, eta gero, intruso detekzio sistemak, ez? 85ean publikatu zen lehenengo artikulua, esan ez aizue. Eta zergatik ez ikusi erabiltzaile bat ordenagailu batetan zein portaera daukan. Eta hori estadistikoki modelatzea. Beraz, erabiltzaile bat sartzen bada bere ordenagailuan egunero 8:05, ordu batetan bukatzen badu bazkaltzeko, ordu biten jarraitzen du, eta gaina aktibidade mota hau egiten badu, gutxi gara bera hori perfilatu dezaket. Horren perfila lortzen badet, gai izango naiz, beste nolabaiteko portaera bat gertatzen bada ordenagailu horretan, esateko, hemen zerbait gertatzen ari da. Hori teorikoki egin zuten, eta gero arau edo reglatan bihurtu zuten. Eta gero firewallak, 87an.
firewall bat edo kortafuegos bat ditzen dara ere bai, hau zen sistema bat non esan dezakegun ordenagailu batera edo sistema batera zenolako trafiko pasa daiteken eta zein ez, eta nora, bale? Beraz, web bat ikusi nahi badegu kanpotik, guk nabigatzailetik web horretara joten gea, eta web zerbitzari hori iritsi baino lehen begiratuko du. Nora nahi ez duzu joan, zerbitzari honetara web bat ikustera. Beraz, firewalletik konprobatuko du hori egiteko aukera dagoen edo ez. Ez badago aukera, moztu egingo dit komunikazioa eta bestela utziko dit pasatzen. Vale? Beraz, bueno, sare aldetik komunikatzen goaz, ezta? Baino, gertatzen dana, beste esplosioa da, softwarearen esplosioa. Vale? Beraz, programa asko egiten hasten dira, sistema eragileak daude, bai Windows, bai Linux, Linuxen distribuzio ezberdinak, Applek ere bere atera zuen, vale? Eta gero bakoitzaren gainean, enpresa ezberdinek bere software, bere programak egiten zituzten, ez? Eta hemen gauza, bueno, normal bat gertatzen da. Nork egiten du softwarea? Pertsonek egiten dugu softwarea. Eta nork egiten ditu akatsak normalean? Pertsonek egiten ditugu akatsak. Beraz, softwarea egiteko garaian, akatsak ere egiten ditugu. Vale? Eta hortan, ikusten zen norbaiten momentu batetan, programa bat erabiltzen zindua zela, programak fallo bat zeukala, igual hortik tiratuta, posible zenun fallo hori aprobetxatzea. Vale? Eta iristiko geha horrelako momentu batera, ez, gaur egun. Hau da, honek kontabilizatzen du urtez urte, zenbat fallo edo zenbat vulnerabilidade aurkitu diren. Aurkitu eta reportatu. Beraz, hasizian kontatzen, 1999an, sortzireun da, ja bederatzireun bat vulnerabilidade, esplotatu zitezkeenak, hau da, vulnerabilidade hori erabilita, ordenagailu batetan sartu, edo remotoki erabili, edo ordenagailua funtzionatu gabe utzi, edo olako gaiak egiteko aukera zegoen, ez? Eta ikusi zenolako bilakaera, ez, urteetan, pasada bat, ezta? 2005-etik 2006 kriston igoera, gero beste salto izugarri bat 2014an, eta 2016-tik 2017 ikaragarria, ez? Olako esplosioekin, ez? Beraz, arazo asko daude, vulnerabilidade asko aurkitzen dira, eta softwarean guzti hori aurkitzen da, ez? Eta honekin, maltzurrek zer egiten dute? Guazen guzti hau erabiltzea, guazen guzti hau esplotatzea. Eta ez bakarrik hemengo eraso hauek, baizik eta nik softwarean arazo bat ikusten badet, eta ni maltzurra baldin naiz, ez dut reportatuko, niretzako gordeko dut, hortik dirua lortzeko. Eta nola dirua lortu? Ja gauza aldatu egin da, ja ez gaude hitz egiten gudaz eta gerretaz eta mensajeak pasatzeaz. Hitz egiten nahi geha, batzetikan, mafiak egon daitezkela, dirua lortuz, gure ordenagailuak esplotatuz eta erabiliz. Eta zenolako erasoak, askoz heterogeneagoak, ez? Eraso mota pila bat sortzen dira azkeneko urteetan, ez? Birusak ezagutzen dituzu, birusak azkenean da programatxo bat, eta programa hori, nolabait ordenagailu batetan sartzen da, mail batetik, edo sisare batekin, edo USB batetik sartzen da, edo nabigatzen zoazte eta nabigatzean leku maltzur batetera iristen zeate, imaginatu ez, futbol partido bat ikusi nahi dezue, baino ordaindu gabe, eta piratetatutako web batera sartzen zeate, baino hor nahi gabe zuen nabigatzailea erasotuta izaten da, ez? Eta, virus basatzen zaizue, edo adware basatzen zaizue, ez? Eta horrek, azkenean, exekutatu egingo dira, eta exekutatzean, gauza batzuk egingo ditu. Beste batzuen artean, hemen ez da gertzen, baina gaur egungo adibide oso klasiko bat da, virus bat edo malware bat sartzen zaizu, eta hor gelditzen da egiten norbaitek remotoki zer egit esan arte. Remotoki izan du, mafia batek kontrolatuko ditula 1000, milioi bat edo hainbat milioi ordenagailu. Eta kontrol horrekin gero egin dezake? Igual, ordenagailu horiek alokatu diru batengatik, ez? Ordenagailuak alokatu edo, nahi badute ere beste batzuk erasotu. Adwarea askotan gertatu izaten dakoa, ez? Da malware antzeko bat, non anuntzioak eta agertzen zaizkizue zuek eskatu gabe, ez? Edo, de repente nabigatzailean beste barra bat agertzen zaizue zuek instalatu gabe, ez? Edo rootkitak, ez? Beste malware antzeko bat, baina hauek
sistema eragilearen barruan sartzen dira, eta horiek kentzea iaia zinezkoa da, ez? Espaiguarea, hor dagoen sistema bada, non zuen gauzak espiatu egiten dituen, eta gero norbaitera bidali, ez? Ransomwarea da gaur eguneko arazo ondinetariko bat. Bai, zuen ordenagailua bahitu egingo dute, eta zuen ordenagailuko fitxategi preziatuenak, argazkiak, dokak eta holakoak bahitu, eta eskatu bitcoin batzuk pagatzea, klabe bat edo gako bat emateko. Bahitzean, azkenian, hackerrak edo maltzurra dira zifra sistemak erabiltzen dituztenak. Troianoak, hau oso zarra da, badirudi programa normal bat dana, baina berez beste gauza bat egiten duena, ez? Hau, askotan gertatzen da, igual, lehen Android sistematan ere bai, ez? Zegoen Google Play ditzen dena, baina beste olako denda edo market batzuk zeuden, ez? Eta pagatu gabeko aplikazioa jisteko aukera zegoen. Pagatu gabe bai, baina igual barruan beste gauza bat zeukaten, ez? Beste malware antzeko bat, ez? Edo, sarrera remotua eta olakoak, ez? Beraz, lehen erasoak oso simpleak ez, baina gauza batekin aurka ziren, kriptograma bat lortzeko, edo sistema, sarrerak lortzeko, eta bar, ez? Eta orain derrepente ikusten dugu, hainbat aplikazio daudela, aplikazio mota pila bat, lenguai ezberdinetan idatzita, sistema eragile asko eta bersio desberdin asko, eta gaina, internetarekin ere bai, milioika eta milioika ordenagailu, ez? Beraz, eraso mota askoz gehiago daude, eta neurri gehiago jartzeko momentua da. Beraz, antivirusak sortzen dira. Baina, berriz goaz, hau oso azkar pasatzen da. Antivirusak etortzen dira, antivirusak egiten dutera da, ezagutzen duen virus bakoitzarentzako firma txiki bat. Hau da, virusa forma hau baldin badauka, blokeatu egingo dut. Bai? Ze egiten dute virusak sortu dituztenak? Polimorfismoa eman. Hau da, virusa aldatzen dijoa, iaia salto bakoitzean. Beraz, automatikoki aldatzen dijoan ez eta gero berdin egin. Beraz, antivirusek ezin dute firmak egin denbora guztian virusen forma eta bersio berriekin. Milioika eta milioika berri dituzte, eta antivirusek azkenian gure ordenagailuak mantxotu egiten dituzte, eta ez ditugu erabiltzen, ez? Beraz, antivirusek zer egiten dute? Ezin dugu hau egin, ez? Antivirusa orain bihurtzen ari da, ia adimen artifizialaz gidatetako anomalia detekzio sistema bat. Lehenengo egiten dutena da, nik ez dituzten ezer pasatzen, eta ikusi sartzen ari dena ezagutzen deten edo ez. Beraz, hori da pixkat anomalia detekzioa, ez? Zer ezagutzen deten badakit, ezagutzen ez detena, ez dut ezagutzen. Erabiltzaile batek esaten bait, hori konfiantzazkoa dela, aurrera baina bestela ez diotu usten, ez? Zer nolako beste neurri interesgarri batzu daude? Amuak adibidez, ez? Badago Donostian enpresa startup bat, oso ondo dabilena honekin, ez? Sortzen dute enpresetan, horrelako eszenario virtual batzuk. Erasotzaile bat sartu daiteke enpresa batera, uste du erasotzen ari dela, baina benetan amu baten barruan dago. Eta uste du eraso bat egiten ari dela, baina beste sistema batetan dago. Eta, gutxi gora bera egiten duten enpresa hauek da, jakin zenolako teknikak erabiltzen dituzten, zergatik, nungoak diran, eta bar, ez? Software mailako firewallak, beraz, firewalla ez da bakarrik sarera batera, baizik eta software bera exekutatzean ere bai, bestelako barrera batzuk ere jarri daitezke, ez? Sistema eragiletan neurriak, Windowsak, eta, hobetu dute beraien segurtasuna egiteko moduak, eta kontzientziak ere handitu dute, ez? Prozesagailuetan neurriak, beraz, beraien prozesagailu batetan, memoria direkzio ezberdinetan instrukzioak sartzen dira, eta hori ere modu aleatorioetan aldatu daiteke eraso bat gertatzen ekiditzeko, ez? Neurri gehiago daude, baino zer gertatzen ari da, gaur egun, ez? Eta ja gaur eguneko gauzak dira, gero eta gailu gehiago, gero eta konexio gehiago, lavadorak konektatuta, hori, oraindik ez dut ikusi, baina seguru badaudela, kotxeak konektatuta, frigorifikoak konektatuta, etxeko bonbilak konektatuta, routerrak eta barbai, zuen etxeko bideo-jokoak eta konsolak konektatuta, kamera konektatuta, mobilak konektatuta, dana konektatuta, ezta? Beraz,
areta zailago, oraindik ere egiten ari da, ez? Guretzako, bale? Beraz, badaude sistemak adibidez, jaia laguntza eskatzen dutena. Bai, back bounty deitzen den sistema hau oso interesgarria da. Hau da, enpresek egiten dutena da, aizue, jente, ikusten badezuen ere programan, ere softwarean, arazoren bat, eta esaten badiazu, eta ondo baldin badago definituta eta identifikatuta, diru bat emango izu. Beraz, ordainsarien bila. Hemen da kasuna adibide bat, hau da, gaur egunen Nintendok zer egiten duen, ez? Nintendok badauzka ordainsariak, vale? Depende zintzu dian, hortxe daude erabiltzaile batzuk, ordainsariak lortu dituztenak. 1000 eta 2000 bat dolar aurkitzen dutenean arazoren bat. Badaude beste batzuk, Microsoft eta Xboxekin 10.000 eta 15.000 dolarreko ordainsariak ematen dituztenak. Eta oraindik gehiago ematen dituztenak ere badaude, dependentzia kritikotasunak, ezta? Googleek Chromerentzako oso ordainsari altuak dauzka. Badago jendea dedikatzen dena ordainsariak hauek irabaztea, eta bueno, horrekin bizimodua egiten dute, ezta? Eta gainera komunitate osoari laguntzen diote. Bai, aurkitzen dutenean arazoa softwarean, Nintendori izaten diote, ordainsaria dago, Nintendo konpondu, bertsio berri bat sartzen zaigu, eta bertsio horretan arazo hori jakiditu egiten da, ez? Baina berriz ere bai arazoa daukagu. Gaizkileek ere ordainsaria dauzkate. Eta gaina hobeto ordaintzen dute. En negro, baina hobeto ordaintzen dute. Hau da, ikusten duzu, zenelako ordainsariek dauden hor, ez? Pixkat gora juten bagea, inkluso usted milioi bat, 1.000 jartzen duen, nago, seguro? Milioi bat, ez? Milioi bat dolar, bale? 0 klikekin Windowsen barneraino sartzeko gai baldin basea. Eta hori gai egiteko, eta esekuzio remotoa egiteko, ez zer egin gabe gai egitea baldin basea, milioi bat dolar zuretzako. Hauek zer egingo dute gero, hau Zerodium enpresa bada, eta Zerodiumen gero bezeroak dauzka. Eta bezero hoiei saldu egiten dizkiete olakoak. Bezeroak izan daitezke enpresak, mafiak edo gobernuak. Eta gobernuak egongo direla seguru gaude. Gobernuan artean, hasieran esan dut, hasieran, espartanoekin gudantz dutela, orain berdin gabiltza. Eta gobernuan artean oraindik guda teknologikoa azpitikan badago. Eta holakotan gaude, beraz, kriston dirutzare bai, Chrome, Apache, Microsoften zerbitzaria, eta abara handi bat, ez? Bueno, orduan ikusten zuen, hau buka ezina da. Hau ez dago bukatzerik, ez? Beraz, gaur egongo erasoak, ez? Softwarearen ahultasun eskakina daude, ez? Ez ditugu ezagutzen. Lehen esan detena, batzuk bai, eta reportatu egiten dira, beste batzuk ez, eta gobernuek, enpresak eta bar, erabiltzen dituzte, ez? Hau pelikulakoa da, baina benetazkoa da, ez? Protokolen ahultasunak, horrek konplexutasuna handiago dauka, gero eta protokolo gehiago daude, ahulak dira, eta, bueno, horiek esplotatzen egiten dituzte, ez? Gailu ezberdinetan, PCak, mugikorrak, IoT sistemak, konplexutasuna ere handitu egiten dute. Gailu batetik, milioika gailuetara pasatzen gara, ez? Eta eraso batetik, milioika eraso posibletara, bale? Beraz, erantzuna zeintzu dira, softwarearen konprobazioa, beraz, software egiten den momentuan, testeo eta konprobazio askoz gogorragoak egitera, ez? Kontzientziazioa, sobre todo, sareen zaintza, datu askoren erlazioak, gaizkileen taktikak konprobatu, eta horiek bilatu, eta horien gainean egon, zifra sistema konplexuagoak egin, ikusten duzu, azkenean, zenolako bidaia egin dugun, sistema oso simple batetik, egurrezko sistema batetik, hainbat IoT dispositiboetan nolako eraso eta buelta dagoen, ez? Orduan, gauza bat oso argi daukat eta segurtasun mailan lana edo ikerketa ez egula inoiz bukatuko, bale? Guk sistema bat egingo dugu eta erasotzaileek beste hori puskatzen saiatuko dira. Eta horrela izango da beti, ez? Segurtasuna gauzen diseinuan jarri izan bagenu, gaur egun asko hobeto egongo ginateke, ez? Ez protokoloak eta softwarea ere askotan funtzionatzea bilatzen dugu, eta ez ondo funtzionatzea modu seguru batetan. Hori joain aldatzen ari da, baina askotan ja berandu ere egiten ari da, ez? Pertsonak, azkenean, nahiz eta kriston sistema segurua izan,
bai, ahulenak pertsonak, ja? Vale? Eta oraindik gertatzen da. Gaur egungo arazo handiena, eta nahiz eta ransomwarea egon, da mail batekin. Vale? Eta gaur egun korreo simple batekin pertsona bat konbentzitu dezakegu gauza bat egiteko. Eta beste batzuen artean fitxatik jetxi eta exekutatu edo transferentzia bat egitea. Vale? Hoi da ahulena eta hor indar asko jarri bar degun lekua da, ez? Vale? Orduan, hori, beti hartu emana egongo da, eta, lehen sekretua gordetzeko zan, gaur egun sistema handi bat, goitik bera besteko, ez? Eta zer dator? Hor dakazu ordenagailu kuantiko bat, bale? Bainikan asko falta da, baina ikusi dezue 60garren hamarkadan zenelako ordenagailuak zeuden, eta nola bilakatu da, ez? 60 hamarkadako kriston ordenagailu izugarri bat, gaur egun nire mobila, baino askoz simpleagoa zan, bale? Orain olako gauza arraroak ikusten ditugu, ordenagailu kuantiko bat, esaten digute oso potenteak izango direla, hemendikan 10-15 urtera bilakatuko dira seguruenik, eta honekin beste segurtasunaren etapa batetan sartuko gararan seguru naiz. Vale? Honekin eskerrak eman eta nahi txala bukatuta ematen dut. Eskerrik asko. Orain galderak egin daitezke zumen bidez. Oraindik ez daukago ezer, baina bestela ni hasiko naiz. Nik uste denok jakin nahi dugula, aber adibidez, ze gomendatuko zenuke, ez? Aber bereziki gure mugikorrekin edo gure ordenagailu personalekin ze egin dezakegun, horrelako arazoak saihesteko. Bai, gauza oso argi bat, ez? Nik kontatu ditudan gauzekin, zuetako edonork, hemendikan aurrera pentsatu beharko du bitan zer egin eta zer ez, ez? Eta importantenan esan dut pertsonak, beraz, guk zer egin. Nik askotan erramintak zeintzu diren edo ez, askotan berdin dio. Zenbat erraminta erabiltzen ditugun, ondo etorriko da. Baina azkenian dana gure buruan dago, ez? Eta guk nola jo behar dugun zentzudunak izaten, ez? Sentido komun pixkatxo bat, eta sentido komunak esango digu fitxategi bat sospetxoso dan edo ez, esango digu web batera sartzen basea, eta web horretan ikusteko pelikula bat ilegalki, edo futbol partido bat ilegalki, arriskoa gaude. Eta arriskuan gaude, gauza asko izateko, ez? Beraz, pertsona da, eta zur jokatzea, eta horrela ibiltzea, ez? Erramintak bai, antivirusak bai, izango izuen nola, ez? Baina nik adibidez ez ditut erabiltzen antivirusik, ez? Azkenean jakinda nun ibiltzen nahi zen eta nola ibiltzen nahi zen, nahikoa izan beharko ditzatik. Adibidez, nik orain gero eta gehiago ikusten dut jendea kamarekin, bai mugikorretan eta bai ordenagailuetan kamera tapatuarekin, ez? Bai. Hori benetazko arazo bat da, edo... Bai. Hori, hor benetazko arazo bat da, dudarik gabe, ez? Eta eraso asko daude. Lehen, aipatu dituan erasoen artean, ikusi dugu, malware bat sartzen bazaizu, zure ordenagailuan gauza asko egin dezake. Eta horien artean zure kamera aktibatu. Tamen zure kamera aktibatuta informazioa beste lekura bidali dezake. Vale? Gu pentsatu behar dugu. Eta nire imagina importantea da, norbait hortan saltzeko eta ibiltzeko, ikusi dugu pertsona ezagunen artean, olakoa gertatu direla. Bai, argazki batzuk atera, modu komprometitu batetan, eta ordenagailu edo mobila komprometitua izan derelako, ez? Baina badaude ere beste batzuk, ez? Eta pornografia infantilaren kasuan ere bai, olako erasoak gertatzen dira. Beraz, nik uste importantea dela, eukitzea, ez? Nik mobilan ez dauka tapatuta egia da, baina etxeko ordenagailuetan bai, kamera tapatuta erabiltzen dugu. Henik ez daukagu erantzunik, galderik etxetatik. Eta adibidez, ez dakite garaian esaten zuten,
hobeto da Linux edo Apple sistema erabiltzea Windowsa baino. Hori egia da, oraindik mantentzen da, bat da bestea baino Seguruagoa? seguruagoa? Gauza bat argi dago, ez da seguruagoa dan edo ez galdera. Badakizu, gauza da, zertarako egiten dira eraso moderno hauek, ez? Eta eraso modernoenak bi motatakoa daude. Batzuk gubernamentalak esan dezakegu, vale? Eta horiek existitzen dira, baina beste batzuk mafien artean dirua lortzeko. Vale? Dirua lortzeko, zu daukazu, hemengo auditoriomean, vale? Bat, bi, hiru, lau, bost fila Windows erabiltzen dutena. Fila pare bat Mac erabiltzen dutena eta fila bat Linux erabiltzen dutena. Zuk zein erasotuko zenuk? Windowsekoa. Vale? Azkenian hor lortu dezakezulako benefiziorik handiena, ezta? Beraz, hauek berdin egin dute. Hartu dute Windows sistema, saiatu dira hor vulnerabilitateak eta zuloak aurkitzen, eta horiek esplotatzen jo dira urtez urte, ez? Gaur egun badaude vulnerabilitateak edozein sisteman. Baina beti hori da tendentzia, ez? Askotan esan dugu hackerrak eta erasotzaileak oso lana egitea etzaila gustatzen, vale? Beraz, joango dira errezenera eta alik eta benefizio handien ateatzea. Eta hortarako Windows perfecto da. Vale? Eta igual beste gauza igual praktikagoa, ez? Norbaitek horrelako eraso bat jasotzen badu, zer egin behar du? Poliziaren gana jun, o deitu, edo zer egin behar du? Depende zenelako erasoa dan, ez? Eta zein geran, ez? Enpresa batek jasotzen badu, gaur egun badaude sistemak. Badaude herramientak, non, bai enpresak eta bai gobernuek badaukate sistema batzuk non zuk hori deklaratu egiten dezun, eraso hori, eta inzidente horren jarraipena egiten da, bale? Ikusten dute zenolako inzidentea dan, eta inkluso gaur egun ziberseguruak existitzen dira. Vale? Beraz, enpresa asko ja seguratuta daude inzidente ziberretiko baten aurrean, ez? Pertsonalki holako eraso bat baldin badaukagu, ransomware bat daukagu, ezta? Eta gure fitxategiak baitu egin ditu, vale? Eta dirua eskatzen digute horren kakoa esateatzeko. Ordaindu behar dugu? Ez, normalian ez da aukera. Zergatik ez dugulako gakoa lortuko. Eta ez digutelako gakorik emango, ez? Zer egin behar dugu? Oraintxe bertan etxe iristean segurtasun kopia bat egin. Eta segurtasun kopiak mantendu. Eta zaila dirudi oso erresa da. Zeintzu dira zuen fitxategi importanteenak? Argazkiak? O kopia egin edo cloudera igo, ez? Bai Googlera, edo bai Dropbox batera, edo bai, dirua kostatzen da? Bai, baina zenbat kostatzen da zuen argazkiak? Zuren bizitzeko argazki guztiak, ez? Eta ze balore dauka? Hori eman behar diogu pixkat balorea. Beraz, kopia bai edo bai. Eta ransomware bat iristen bada, ez da, enbesterako. Borratu ingo dut, sistema berriz jarri, eta jazta. A ber, galdera bat. Irati lertxundik esaten du. Eraso bat gertatu eta gero, erasotzailea aurkitzeko edo rastreatzeko modurik baldago? Oso zaila, oso zaila. Hau da, gaude momentu batean non badago aukera bat, hau da, eraso bat saretik etortzen bazaizu, jakin dezakezu ze IP-tik edo ze ordenagailutik egindan erasoa. Baina jakin beraiek batzurrek ere badakitela hori. Beraz, iritsi zaizun lekua ez dago erasotzailea hor. Erasotzailea saltoak egin ditu leku batetik bestera zure ordenagailura iritsi arte. Eta askotan, pasadan herrialde batzuetatik non legeek ez dute ezer egiten, bale? Horregatik oso klasiko izaten da, erasoak Ukrainiatik, edo Serbiatik, Montenegrotik, Errusiatik edo Txinatik etortzea. Zergatik, han ez da olako legidi bat, olakoen atzetik joten dana, ez? Beraz, oso zaila daukazu, eraso baten aurrean, jakiteko nori izan dan, eta nahiz eta denuntzia egin normalean oso zaila izango da. Horretako zen lehen amuena, ez? Eta amuak badaude, oraindik oso hori ikerketan egin genitu nolako ikerketak duela 5-10 urte, eta orain industriara iristen ari da, ez? Baina industriara oso industria honditara, ez? Halako amu sistema bat
eszenario virtual bat jartzeko, errekurso asko behar direlako, ez? Eta bai gobernuek ari dira erabiltzen, eta petrolera handiek, edo finantzieroak eta halakoak bai, ez? Baina agian etorkizun batetan gure sistemak automatikoki amu batzuk ere izango dituzte, ez? Eta amuak zer esan nahi du? Hor erasotzailea baldin badaukazu denbora batetan gauzak egiten, gero eta gauza gehiago egin eta zuk eragin gauzak egitea, orduan eta informazio gehiago lortuko dezula. Vale? Eta hori azkenean, informazioa, arerioaren informazioa lortzearekin, zu ere jakin dezakezu nondik datorren eta zein den. Badago esaldi bat, ez? Guerrero Sun Tzu deitzen dena, txinatarra duela mende askotan esaten duena, si conoces a tu enemigo, ni en 1000 batallas serás vencido. Eta, bueno, nik kuriositate bat, orain adibidez, zure ikerketa taldean, zertan ari zarete, edo zein da hori teknika moderneena, edo... Bai, bueno, alde batetik, denbora daramagu, intrusio detekzio sistemak egiten, ez? Hau da, lortu eta gaina saretik, gu saretan ibiltzen gera, eta sareko informazioa hartuta, saiatzen gera eraso bat identifikatzen. Eta hortarako, adimen artifiziala erabili ohi dugu, ez? Azkenean lehen esanetena, patroi batzuk lortu, zenolako erabilpena daukaten, zenbat pakete eguneko, zenbat trafikoa gertatzen den, eta hori linea base bezala jarrita, hortan anomaliak aurkitzea, ez? Egia da oso zaila dela gaur egungo sareetan olako patroiak identifikatzea, patroi normal bat. Baina bai da aukera bat hori industria mailan lortzea. Hau da, gaur egun ere bai, prozesu industrialak, bai, refinaria bat, edo ez dakit, pieza metalikoak egin dituzten fabrikak oso automatizatua daude. Eta automatizazio horretan, robotek eta PLC batzuk, eta beste eragile batzuk, beraien artean komunikatu egiten dira. Azkeneko 10 bat urteetan, gertatu izan dira erasoak sare industrialetan. Eta gu hortan genbiltza pixkan lanean, ez? Hau da, sare industrial batetan non informazioa eta komunikazioa oso determinista dan, beti izan behar du komunikazioa modu berdinean, piezak denbora guztian, denbora segunduro egiten direlako, eta komunikazioa oso konstante izan delako, hor bai anomalia detekzioa oso ondo funtzionatzen du, ez? Eta hortan lan egiten dugu orain desente asko. Baita ere, dakagu beste linea bat, lanean, non, lehen esan detena, gero eta gehiago daude IoT sistemak, eta IoT sistema azkenean dira hardware batzuk, edo plaka elektroniko batzuk, internetera konexioa daukatenak, ez? Eta horren baitan, lanean gaude hoien portaerak ikusten, hor Europako proiektu batekin hoien portaerak analizatzen gaude, eta baita ere, analizatzen gaude, azkenean hori daukate sarrerak eta irteerak. Hauek informazio hartzen dute, bai USB batetatik, edo saretik, eta egiten duguna da hortikan informazioa sartu, eta nahi eta informazioa arraroa sartu, ikusteko sistema nola konportatzen da. Beraz, hori fusin ditzen zaio, ez? Eta hor, lortu dezakegu, sistemak edo horko programek ez kontrolatuta izan da inputak, informazioa nola sartu behar zuen. Eta ez bazuen kontrolatuta, eta hor errore bat ematen badu, igual arazo bat aurkitu dugu. Oso ondo. Beste gauza batzuen artean. Bai. Ez dakit, ez daukagu eserrez gehiago, igual hor utxiko dugu orduan. Mila esker berriro, plazer bat izan da, eta hurrengo arte. Eskerrik asko zuei, eta jakin niri. Eskerrik asko.